Kaixo, bideo honetan zatikin arteko eraiketak landuko ditugu. Hasteko, batuketak eta kenketak nola egiten diren ikusiko dugu. Ondoren, biderketak, zatiketak eta amaitzeko eraiketa konbinatuak. Has gaitezen. Batuketak eta kenketak. Kasu honetan ikusten dugu zatikiak eta zenbaki osoak batzen eta kentzen ditugula. Zer egin behar dugu holako kasuetan? Egin behar duguna da eta importanteena da gai guztiak izendatzaile komuna edo berdina edukitzea. Zer eraiketa nola egiten genuen hori topatzeko? Egiten genuna zen multiplo komunetako txikiena kalkulatu gai guztien izendatzaileena. Ze izendatzaile ditugu hemen? 8 hamarren, bere izendatzailea 10 da. 2 zenbakiaren izendatzailea batekoa da. Eta bat biren zenbakiaren izendatzailea 2. Bideo honen helburua ez da multiplo komunetako txikiena kalkulatzea, beraz zuzenean jarriko dugu honen kalkula. Multiplo komunetako txikiena 10 bat eta 2 artean 10 da. Beraz, horrek esan nahi du, gai guztien izendatzailea 10 izan behar duela. Ondo da. Izendatzailea aldatzen baldin badugu, horrek esan nahiko du, zenbakitzailea ere aldatu beharko dugula. Lehenengo gaian, izendatzailea aldatu ez denez, zenbakitzailea ere berdin mantenduko da, 8 izaten. Bigarren gaian, batetik 10era pasa denez, 10 aldiz handiagoa egin da gai hori. Beraz, zenbakitzailea ere bai, 10 aldiz handitu behar dugu. Eta azkenengo gaian, 2tik 10era pasa denez, 5 aldiz handiagoa egin da. Beraz, zenbakitzailea ere bai, 5 aldiz handiagoa egin beharko dugu. Ondoren, izendatzaile komuna lortu dugunez, zenbakitzaileen eraiketak egin beharko ditugu. Biderkaketak egin beharko ditugu, batuketak eta kenketak egin aurretik. Hori dela eta, 8 gehi 2 bider 10 hogei, ken 1 bider 5, 5. Eta bukatzeko, batuketak eta kenketak. 8 gehi hogei, 28, ken 5, 23. Lortu dugunean emaitza, azkenengo pauso bezala, zatikiekin beti egiten dana, da saiatu behar degula topatzen zatiki laburtezina deitzen dana. Horretarako, bilatu behar ditugu, bai izendatzailearen eta zenbakitzailearen arteko zatitzaile komunak direnak. Beraz, behiratzen baldin badugu kasu honetan, 23ren zatitzaile bakarra 23 izango litzateke, eta ez du koinziditzen inondik inora 10rekoarekin. Honek esan nahi du, zatiki laburtezina kasu honetan 23 10ren izango litzatekela. Jarraitu ezagun. Ondorengo eraiketa, biderkaketa. Biderkaketak egiteko, lehenik eta behin, garbi utzi behar duguna da, biderkaketak eta zatiketak egiteko, zatikin artean, ez dela inondik inora topatu behar izendatzaile komuna. Zuzenean egiten dela eraiketak. Beraz, zuzenean egingo dugu eraiketa. Nola egin beharko dugu? Zenbakitzailea bider zenbakitzailea, zati izendatzailea bider izendatzailea. 2 bider 3, 6, 4 bider 5 hogei. Ondoren, simplifikatu nahi baldin badugu, 2 aukera daukagu. Zatigarritasun irizpideak garbi eduki edo bestela, zatitzaile komunetako handiena topatzea, zenbakitzaile eta izendatzailearena.
zatigarritasun irizpideekin poliki joango txikitzen zatikia. Kasu honetan, 6 eta 20-ren zatitzaile bat izango da 2 zenbakia. 6 zati 2, 3, 20 zati 2, 10. 3 zenbaki lehena denez, bakarrik zatitu daiteke, 3rekin edo bat zenbakiarekin. Eta 10 ezin denez zatitu 3rekin, hau izango litzateke gure zatiki laburtezina. Jarraitu dezagun. Zatiketak egiteko leheno bezala eraiketa zuzenean egiten da. Ezta zatitzaile izendatzaile komuna topatu behar. Beraz, nola egiten dira zatiketak? Bisualena edo errexena egiteko izango litzateke marrazki baten bitartez ikusiko dugu nola egiten da. Gurutz biderkaketa bat egiten da. Beti egiten da moduntan. 2 gai horien arteko biderkaketa izendatzailean. Eta 2 gai hauen arteko biderkaketa zenbakitzailean. Patroi hau egiten baldin baduzue, atera izango duzue zatikin arteko zatiketa. 2 bider 5 10, 4 bider 3, 12. Ondoren, zatike laburtezina topatzeko, leheno bezala, zatitzaile komunetako ondina topatu, 2 gaiena edo bestela, zatigarritasun irizpideekin poliki simplifikatzen joan. Kasu honetan, 0 bukatzen da, 2 bukatzen denez, 2 zatigarria dira 2rekin, beraz, 10 zati 2, 5, 12 zati 2, 6. Hau izango litzateke zatike laburtezina 5 zenbaki lehena denez, bakarrik 5ekin zatitu daiteke eta 6 ezin da zatitu 5 zenbakiekin. Beraz, hau da zatiki laburtezina. Eta bukatzeko eraiketa konplexuago bat, eraiketa konbinatuekin. Hemen ikusten dugunez, batuketak, kenketak, biderkaketak eta zatiketak ditugu. Az gaitezen lehenengo zenbakitzailea lantzen. Zenbakitzaileari erreparatzen baldin badiogu ikusiko dugu biderkaketa bat daukagula. Beraz, lehenik eta behin biderkaketa landuko dugu. Ikusi dugunaren arabera, biderkaketa lantzeko zenbakitzaileak bidertu. 2 bider bat, 2. Eta izendatzaileak biderkatu. 3 bider 4, 12. Lortu dugu zenbakitzailean batuketak eta kenketak soilik egotea. Beraz, batuketak eta kenketak egin ahal izateko izendatzaile komuna topatuko dugu. Zeintzuk dira izendatzaileak 4, 12 eta 2. Hauen MKT topatzen baldin badugu, multiplo komunetako txikiena 12 zenbaki izango da. Beraz, izendatzaile komuna 12. Amabi. Eta 12. Zenbakitzailea. 4tik 12ra pasada. Irukoiztu dugu. Beraz, zenbakitzailea ere bai, irukoiztu behar dugu. 12tik 12ra pasa denez, zenbakitzailea berdin mantentzen da. 2tik 12ra pasa denez, 6 aldiz handitu behar dugu zenbakitzailea. Beraz, nora behituko zaigu zenbakitzailea, kasu honetan, 9, 2, gehi, 30.
bederatzi kendu zazpi, gehi 30, 37. 37 amabiren zati iru. Jarriko dugu bertan, modu bisualago baten, nola egin beharko genuke eraieketa. 37 amabiren zati iru. Gogoratu, bada zer agertzen bertan izendatzailea bat dela, eta patroia marrazten baldin badugu, komentatutako patroia marrazten baldin badugu, 12 bider iru. 36, eta bat bider 37, ikusten dugunaren arabera, 37 zenbaki lehena denez, ezin da, 37 da berez zatitzaile bakarra, eta 36 ezin da zatitu 37rekin. Beraz, hau izango litzateke zatiki laburtezina. Hau izan da dena, edozein zalantza, edozein gauza hartzeko, galdetu lasai. Horren arte.